Nire proiektua Tabaleta Horia deitzen da, eta Joseba Sarmendiaren liburuaren adaptazio bat da. Berez, historia fantastiko bat da, non amonaren eta bere ilobaren arteko erlazioa azaltzen da. Atabala oso garrantzitsua da, izango dela, bi mundu horiek batzen dituena, baina baita ere bi mundu horiek aldatuko dituena. Nire proiektua harriek kontatu didatena da, eta arabatik zehar ibilbideak egin eta historiak batu eta gero, balduentzako ahozko narrazio ikuskizun bat sortu dut. Eraldaketa sortzaileon afera proiektuak emakume sortzaile eta euskaldunen prozesuetan erreparatzea du helburu eta hiru fasetan garatuko dugu. Lehenengo fasea hitzaldi desberdinak izan ditugu, bigarren fasean bideoarte bat garatuko dugu eta hirugarren fasean erakusketa bat. Barrunbeko lurretan argazkilaritza, arte eszenikoak, pintura eta sinema batzen dituen proiektua da. Gure proiektua orain aldian du izena, hasi zen Gasteizko kultura alternatiboaren maparen sorkuntzarekin, bertan atera genituen hainbat kultura foko irian zeudenak, eta hortik abiatuta idatxeren duen gidoi bat idatxeko dokumentala biltzen dituena amabi protagonista, dira Gasteizko amabi sortzaile gazte.